gatz ugari eman eta ezinetan hegalekin eta alde batera bereziko ditu. Bukatzeko limoia eta baziekin ostatuetan lortzen ditugu itxura eman. Hori berean jokatuko dugu hegabekin eta alde batera bereziko soberan giran berdu eta egin gusto ditugu aldore dorean. Txipiroia, klaro, kalamarrak egiteko, gero mosteko eta frikitzeko hori behar dugu. Venga, txipiroiak. Txipiroia, ya está. Jarri dezu, oso ondo. Bueno, orain irakurri behar dezu zuk. Hemen dago edo. Vale, zer esarri. Beraz, ezen burua, planifikazioa egin dituzuela galdera. Orain, folio batean, zutiborroan, ikaslea testua idatziko du. Egiko errespetatu eta ikaslearen laguntzarekin. Zu, lagundu behar dira sindikari eta itorri iraz. Bai? Segura no le voy a decir tomatea baina zenbat. Nola ingo ditu horre jarrita. Katapela bat. Eta irakurketa lenguan grabatu dugu. Ekarri duzu? Rezeta bat idazteko. Pixka laguntzeko. Claro, pixka bat laguntzeko, primeran. Horrela ez da berdin ez da? Oso ondo.
dira alko folia. Atzerekin, eta ia. Zuia galdera pasa duzu? Oindik ez duzu bukatu? Bera. Ah. Hala ere, bueno, zer. Tomatea, berrogeita marra. Ordu, nola egin dugun erreizioa, nahi?